mugimendu hasi baino lehen Madrilen nengon ta ikusi nun pizkat situazioa egoera, ez, ba liatzen hasi zala eta erabaki nun ba Donostia etortzea. Eta hori bidean ijoalean abisatu ziaten zentrotik atera behar nintzela eta bi egun pasata ja albistea eman zuten ba etxean geratu behar ginela. Ba, bai, minima otsailean egin nuen, ja txalkatutan nengon, eta bueno, egin nituen pare bat egun pixka lasaiago goteko, deskantzatzen, eta berriz hasi ginean, ez? Lehen da bizi, Europea genetagun maiatzan, baina, bueno, oain eman den egoerarekin, ba, inbar deguna da etxean entrenatu, eta ja gauza normalizatzen hasten denean, eta pixka bat, ba, datak, eta baitaren noiz aldegun gerebelokera jun, ba, ondo planifikatuko dugu eta jokuak prestatu. Normalean, aztelenetik garen batera antenatzen dut, goiz guztietan, bi ordu gutxi gara bera uretan, eta gero gehitzen diogu ordu bat hilila gimnazioan. Eta gero, segun zehazte den, ba, bi, hiru o lau egun egiten dugu goiz ez tarratxaldez. Eta, bueno, oain, ba, garajean gimnasio moduko bat montatu dugu, bai bizikletakin eta bai remoko ergometro batekin, ez? Espainiako Komite Paralimpiadak utzi digu. Eta, bueno, hor pasatzen dut egun guztia, ez? Bai aerobiko lan egiten, indarra lantzen, abdominalake bai. Eta, bueno, aldeguna egiten. Oain goz ez dakagu, petxa bakarri dakagun data zehatza da joku paralimpiarrak. Esaten dute iraian edo igual europeoa daukagula, baina ez dakigu zehatz mehatz noiz izango den. Orduan, bueno, tokatzen zaiguna da etxean entrenatzen jarraitu eta ja egoera amaitzerakoan ba ikusiko dugu nola planteatzen dugu denboraldia.